A ber, Iker, ze pasau da? Ez dakit, hasieran pentsatzen nuen norbaitatako salamina eta zoritxarrez nahi tokau zait, baina benetan esate dizuet, ikusten ari garenok gutarro iei esango zuet, borrekoko gola hemen egoteagatik, benetan. Bueno, hori da, zera, baina zuk, tamin benetan, egixi ezan, zuk espero zen oso ertengo zingela? Hasiera batian ez. Ez, baina jakin dezunin mutile bat nomina hartzen dutela, orduan espero zen oso zu ertetzia. Ni bueno, zuk borreka bingo zu, zasun zeitzen. Baina naiz, hemen gelditzen. Ni saiako naiz ni neu izaten, nire izaera erakusten bestiei, eta bestiei konbentzitzen nola naizela, eta nigan pixkat kontentza izatia. Eta benetan saiako naiz esfortzu gehiago jarriko eta jendea ondo josten, ondo gauzak ondo iten. Neharrez hasinez amorragatik ez? Ba, azken finean nik pentsotanekan pertsona bati nominatzia. Zein? Jone nerulako bota, mendika. Jone? Baina zehazta bukaran gezkiontzate behakin? Baina esketan onga gezki behakin. Jone? Bai? Zeba? Ba, ez detelako gure talden ikusten, ez dakat behakin ezer zitzaiteko, ez... Ta horren esan die, mutil bat nomino bernula. Ta mutiedatikan, unai izango zen nominoko nula, ez? Por deskarte? Bai, deskarte gatikan, ba, igual feeling gutxiena, unai. Feeling gutxiena da kezulako? Claro, orduan, Sandrakin saio nahi zitzaiten, en plan, bakoitzak bat hartuko deu eta kezalgakin salga, baina ez dut... Estrategi bana izen duten egin hasieran, bakoitzak bat elegi du, eta ez oteko, nomina bai. Baina, klaro, jungea atea eta ateatzen kamarak zeuden. Ezin zenuten hitzein. Nire gatikan amorroak aterako, ezin izan deterako, nik nahi nuna nomina. Hori nahi, garbera. Baina, bueno, programatan badakizu sorpresa daude. Oin iguela esate dizue, nomina horrezu zure taldeko bat. Eta joderse, bai. Karo, esan dizue mutikitatik nomina horrezula bat, bueno, deskarte Iker, indezu. Bueno, hola kotxe dago, zekara.